segurtasunena dela eta konzentrazioa egingo du goierriko labeku mutualia paren, zer bat? Egunon lehenengo, eta alde batetik salatu nahi dena da, nolabait langileen lan baldintzak etengabe kaskartzen nahi direla, hori da gure salaketa nagusi eta beste alde batetik, eta erlazionauta behon zerbait da, baina mai gainen dabil azkeneko hilabete hauetan mutualidaren inguruko erreforma bat, erreforma horrek nolabait mutualitatei botere handiagoa emango lieke, eta azkenen horren ondorioz langileekiko kontrola handiagoa izango litzeke, eta azkenen osasungintza privatizatzea beira urrats bat gehi izango litzeke, eta azkenen horregatik erabaki mutualia paren egitea salatzeko osasungintza privatizatze horren aurka garela, eta erabili nahi dugu salatzeko eskabitaztako gauza horiek. Reforma horren aurrean, zerbait egin daiteke momentuz, martxan jartzeko dago ja? Reforma aprobatzeko pendiente da, ez dakigu egu bai dauke borradore izango litekena, eta ez dakit onartuko da badaun bezala, edo beste termino bat da, baina ziurrenik gaur egun daun bezala. Eta azkenen, guk aldarrikatzen deuna, eta posible dela uste deuna da, nolabait osasungintza publikon aldeko apostu egitea. Hori posible da, bai enpresaz enpresa, kontingentzi profesionala, gizarte segurantzakin kontratauta, eta gaur lab sindikatuk ere publikoki esango do, nolabait hartu dela erabakie, esan deten hilo hortatik kontingentzi profesionalak gizarte segurantzakin kontratatu ditugula esango deo publikoki. Esan daiteke, krisiarekin eta horrelako reformekin langileen egoera esan duten bezala geroz eta okerragoa dela azkeneko hilabete eta urte hauetan. Bai, oso nabarmena izan da, enplegu galeratik apartez, hori izan da krisiaren eraginetako bat, eta beste eragin bat, eta oso garrantzitsu izan da, lan baldintzen kaskartzea. Eta, izan nabarmena da, bai Goierrin, bai Euskal Herrin, bai Estatuan ere bai, eta, hori aldarrikatu nahi dugu, ez dugu nahi aztea, milaka langile, langabezinotetaz aparte, badarela beste asko eta asko, lan baldintza oso kaskarretan lan egiten dutena. Bai. Askotan ez gara konturatzen lan aukitzea dela ona, baina lan horren egoera, baldintzak, segurtasun neurriak ondo hartzea bai, Hori da, oso lanpostua edukitzaz aparte oso garrantzitsua da lanpostu horre berme batzuk edukitzea, eta berme batzuk eduki behar ditu segurtasun nahi dagokionez, ezin zaizkigu ahaztu aurten egon diela lan istripu batzuk hildako eragin dituztenak, eta aparte gertatzen diela iaia egunero enpresatan lan istripuk eta gehienetan prebentzio faltagatik izaten da.